Pentsamendua, biribilketa eroan zerabilkidan gauaren minean, bilkuratik etxerakoan, suaka zail ederraien aitzinean gelditu nintzenean. Zinez faszinatuta nintzen, zu borobilek urrunetik sustatzen ninduten eta indigena bihurtzeko zorian, noizbait irakurri edo entzun indio zahar baten hitzak jin zitzaizkidan espirituaren hautzen arrotzera. Iraganarekiko damuak garamatza guztiak. Kasu iraganari, oraina ustel eta galaraz baitiezaguke. Iragana sorgin goibela da. Zer edo zer bada gehienetan, zure iragan personalean obratu ez, ala oker obratu duzuna. Argiki atxiki ezazu buruan. Egin behar zenuena baino ez zenuela egin. Egitekoa zen orduan. Gainerakoak azola gutxi dauka. Hala mintzo zen Otso Maingua izeneko indianoa, erdialdeko lautadako belar erraldoiak labakitan kizkailtzeko ordena eman aitzin. Zuteko garrak oinutzik zeharkatzen zituen gero, hauen, asperen eta intziriri gabe. Erregebide bazter hartan, goizeko bietan jadanik, ezelako nehor pasatzen. Elkartasunaren erreusainak sekarkidan bakardadeaz gozan ezaken. Otso bihurtzeko gutizia hasi zitzaidan. Isiltasunaren harinaz, mendien suzko gerriko aietaraino lehiatzeko lau jauziz. Dantek Beatrizen ohoretan minberaki agertu infernuko zirkuluak saltoan trebeskatu eta horroaz aldegin. Bego ondikotz aligieri gaixoa eta aitor nezala, ondarrean mendiko ikusgarrietan bermatuz, Beialako tribuburuaren hitzek, zuaren itzalpean, gure herrian berean, arrotz, indiano, aborigen, janomani eta tuaregen pareko moldatzen gintuztela. Ez genuen beste aterabiderik.